pentzuleok. Belarriak prest? Hasiko da bidaia. Hau da, hau podcasta. Ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Mallorcan pasatu zana, haudek bibentzia. Espainiako erregea eta bere komandantzia. Ejertzitua ezin itxik bi begiak. Ejertzitua ezin itxik bi begiak. Arazkar joan baitziran, Jorge Iñaki eta Juan Jose. Egun hon eta ongi etorri gure podcast saio berrira. Gu Askatasunako Institutuko Batxilergo lehenengo mailako ikaslea gara. Zehazki Ainoa, Iraia, Naiasin, Naiaizpurua, Amaia eta Irati. Gaurkoan landuko dugun gaia LGTBIQ+ fobia gure gizartean izango da. Gaiarekin hasi baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiogu Latxama taldeari Fusiaren hotsa podcast saio honetan erabiltzeko aukera eman digulako. Gainera, abesti honek jorratzen duen gaia errepresioa, borroka eta mina da. Hau da, LGTBIQ+ pertsonek askotan sentitu dituzten sentimenduak bakarrik haiek izateagatik. Baina zeri buruz hitz egin dezakegu konkretuki, LGTBIQ+ fobiaren inguruan hitz egiten ari garenean. Alde batetik, homofobia edo transfobia hitzak kolektibo honetako pertsonekiko gorroto gisa defini daitezke. Podcastean gai honen inguruko zenbait alderdi aztertuko bagenitu diskriminazioaren konponbideei buruz hitz egingo genuke. Irakasle gai hau azaltzeko aukera emango balizuete zer interesatuko litzaizuke gehien? LGBTIQ+ fobiak eztabaida handia ekartzen du gaur egungo gizartean. Komunikabideek LGBTIQ+ kolektiboa errespetatuz edoduko balute gizartea jarrera irekiagoa izango luke. Iraganean hezkuntza egokia eman baligute arazo asko aurreztuko lirateke. Jarraian, orientazio sexuala tabua izan zen urte askotan, baina oraindik ere tabua iruditzen zaie askori, eta hori aldatu behar da. Bestalde, jarrera hauek ondorio larriak ekar diezazkiete, hala nola isolamendua edo depresioa. Gai hau polemikoa izan arren eta askotan horri buruz hitz egitea kostatzen zaigun arren, onurak dakarzkiogu gizarteari. Adibidez, aniztasuna onartzea norberaren beldurrak eta aurreiritziak gainditzeko bidea da. Gainera, beste pertsonekin harreman emozional eta fisiko sakonago bat eraikitzeko aukera ematen du. Adibidez, zer gertatuko litzateke txikitatik errespetuan eziko bagintuzten, edo gorroto mezurik egongo ez balitz gazteak zoriontsuago biziko aldirakete? Gai honetaz hitz egiteko ordua heldu zaigu. Beraz, zer iruditzen zaizu azten bagara? Hasteko alderatu genezake aurreko eta gaur egungo egoera. Norbait badaki zerbait honi buruz? Bai, nik. Gaur egun asko normalizatuta dago LGTBIQ+ komunitateko kide izatea duela urte batzuk baino. Eta ze ezberdintasun daude? Adibidez, hainbat eskubide lortu dituztela. Hala nola, haien artean ezkontzeko aukera. Baina hau ez zen haiek ez duten eskubide bakarra. Izan ere, eurak izate hutsagatik edo armairutik ateratzeagatik zigortzen zituzten. Nola? Zein justua. Bai, zein justua eta nola zigortzen zituzten. Sozietatearentzat homosexuala izatea gaixotasun mental bat zen. Ondorioz, medikamentuak ematen zituzte, baina hau ez zen zati gogorrena. Egiten zen gauza indartsuenetako bat terapia bertsioak ziren. Eta terapia hauetan zer egiten zen? Hauetan egiten zena, pertsonari eduki homoerotikoak erakusten zizkioten bitartean. Deskarga elektrikoak ematen zizkioten. Erakartzea minarekin edo deserosatasunarekin lotu zezaten. Ostras, ez nekien hori. Nik ere ez. Eskerrak terapia hauek ez direla gaur egun existitzen. Ez egon nahi ziur, atzo naiz albistean berri bat ikusi nuen. Ze berri? Berri honetan, Ziritza herrian dagoen Vida Nueva zentroak kesak legalak izan ditu homosexualitatea exorcismoaren bidez kentzen saiatzeagatik aipatzen du. Zer? Oso ekintza ankerra iruditzen zait. Gutxienez kesak izan ditu. Bai, duela urte batzuk normala bezala hartu izango zen. Bai, arrazoia daukazu. Gaur egun naiz eta oraindik herrialde batzuetan ilegala izan aurreratzen handiak egin dituzte. Homosexualitatea ez da gaixotasun bat konsideratzen. Izan ere, dibertsitate sexuala naturala dela ulertzen da. Horrez gain, ikusgarritasun soziala irabazi dute.
adibidez, pelikuletan agertzen dira. Gainera, justiziari begira berdintasuna lortu dute, adopzio eskubidea edo haiek babesteko hainbat lege bezala. Bai, aurreratze asko egin dituzte. Bai, gainera, gaur egun diskriminazioaren alde egun bat dago. Noiz egun hori? Ekainaren 28a harrotasunaren nazioarteko eguna da, eta egun honen atzean historia garrantzitsua dago. 1979ko ekainaren 28an New Yorkeko Greenwich auzoko Stonewall tabernan homosexualak elkartzen ziren askatasunaren alde borroka egiteko. Hala ere, egun horretan poliziek zarakada bat egin zuten, eta hainbat pertsona atxilotu zituzten. Egun hartatik aurrera, ekainaren 28a egun berezi bilakatu da, eta mundu osoan zehar modu ezberdinetan ospatzen da. Baina mundu guztian zehar ospatzen da? Ez, adibidez ni EITBko homofobia Kenian izeneko dokumental bat ikusi nuen, eta bertan Kenian homosexualan zein egoeratan bizi diren ikusten da. Kenian homofobia oso normalizatua dago, eta erabat normala da. Adibidez, Kenian emakume bat lesbiana dela esatean, gehienetan bortxatuak izaten dira gizon batengatik. Izan ere, haien ustetan, modu horretan lesbiana izateari utziko liokeela uste dutelako. Izugarria, baina nola izango da egoera munduko beste herrialdetan? Adibidez, gure herrialdean, 1978tik aurrera despenalizatu ziren kolektiboaren partaideen aurkako legeak, baina ez ziren 1985 arte guztiz ezeztatu zirela. Eta gaurko egoera nolakoa da? Gure herrialdean Rainbow Map webgunean ikusi daitekenez, beste herrialde askorekin alderatuta egoera hobean gaude. Izan ere, Europan 5. postuan gaude. LGTBIQ+ mugimenduaren aldeko lege eta neurri ugari ditugulako. Adibidez, Alemanian ikusi dezakegu 79,9 lege daudela LGTBIQ+ komunitatearen alde. Bai, arrazoia daukazu, baina hainbat lege alde egon arren, arbitro batek bere mutilagunari ezkontza eskatu zion partidu baten erdian, eta partidua bukatu zenean erasotu zuten. Izugarria, baina nola izango da egoera gure herrialdean? Gure herrialdean oso aipagarria da egoera ikastetxetan. Bai, baina zergatik uste duzu garrantzitsua dela hau esatea? Eskoletan askotan gertatzen dena aipatzeko oso garrantzitsua da, arriskutsua izan daitekelako. Adibidez, sareetako bullyinga gaia ikertzeko oso interesgarria da. Ikasleek elkarri erakutsiko baliote egoera asko hobetuko lirateke, gure ikastetxean. Zoritxarrez, mundu osoan zehar gertatzen dira LGTBIQ+ diskriminazioarekin zerikusia duten gauzak ikastoletan, eta bi ikasletik batek erasoa jasandu bere identitateagatik, Euskal Herrian. Askotan pentsatzen dugu gauza puntualak direla, baina realitatea da oraindik ere entzuten direla irainak, txantxa moduan esaten diren komentario homofobak, hala nola marika edo transformer, eta ikasleen bazterketa. Ikaslei beti gaizki eragin aldie, Bai, horrelako jarrerek eragin handia dute. Ikasle asko ez dira seguru sentitzen nor diren erakusteko, eta horrek autoestiman parte hartzean eta ongizate emozionalean eragiten du. Eskolak ordea espazio seguru eta inklusiboak izan beharko lirateke, non pertsona guztiek errespetua eta babesa jasoko duten. Eta zer egin beharko litzateke? Nire ustez, funtsezkoa da aniztasunaz modu naturalean hitz egitea. Irakasleek eta ikasleek haien artean beldurri gabe hitz egitea eta homosexualitatea guztiz normalizatzea. Hezkuntzak balioak transmititzen ditu, beraz benetan gizarte bidezkoa eta errespetuzkoa nahi badugu eskoletatik hasi behar dugu. Eskoletatik hastea oso garrantzitsua da, baina familiak laguntza ere funtsezkoa izan beharko litzakete, ezta? Bai, eta familiek nola lagundu dezakete? Begira, EITBko Biba Zuek programan LGBTIQ+ familia elkarte baten sortzaileari elkarrizketa bat egin zioten. Sortzaile Esti Egidazu izeneko emakume bat da, eta esan dudan bezala, Zazka LGBTIQ+ familien elkartea sortzailea da. Baina zergatik sortu zuten elkarte hau? Esti Egidazuren arabera, elkarte hau LGBTIQ+ eko familiak ahalbidetzeko eta kolektibo honetako diren seme alabak merezi duten moduan laguntzeko sortu zuen. Beraien mezuak transmititzeko zer egiten dute ekintzak eta horrelako gauzak? Bai, ekintza desberdinak antolatzen dituzte, hala nola Bilboko metroan egindako kanpaina bat edota ikastoletan antolatzen dituzten ikuskizunak. Hau guztia esan da, bai familian lagundu dezakete eta leku batetik hasi nahi baduzue hau aukera egokiena izango litzateke. Eta elkarte honetan nola hartuko ahalko genuke parte? Galdera ona, begira beraien web horrian sartzen bazara zehazka.org
Bertan informazio guztia aurkitu ahalko duzu, elkarte honetan parte hartzeko eta beraiekin kontaktuan egoteko. Ez duzute beste elkarteren bat ezagutzen? Ba, nik ikusen nuen EITB-ko Bibaztuek saioan egindako elkarrezketa batean, Olga Alargonek Gehitu elkarteko partaidea dena, Gehitu elkarteari buruz hitz egiten du. Elkarte horrek gizartean aniztasuna eta errespetua sustatzeko egiten duen lana azaltzen du. Eta zer da zehazki Gehitu elkartea? Gehitu duela hamarkada batzuk sortu zen, garai hartan kolektiboak ikusgarritasun gutxi zuelako eta diskriminazioa handia zelako. Elkartearen helburua pertsonen guztien eskubideak bermatzea da, orientazio sexuala edo genero identitatea edo zein dela ere, eta lege aldaketa bultzatzea ere bai. Zer dio elkarrizketak gaur egungo gorari buruz? Olga Largonek azaldu du gizartearen onarpena handitu dela, baina oraindik ere aurreiritziak eta gorroto delituak existitzen direla. Hauek aurreiritziek eragindako edozein arazo dira. Eta gaztei buruz zer esaten du? Belaunaldien arteko transmisioaz hitz egiten du, lehenengo borrokek gaur egungo gaztei bidea erraztu dietela esaten du, baina adi egon behar dugula atzera pausorik ez emateko. Eta armairutik ateratzea aipatzen alda? Bai, prozesu hori ez dela une bakarra dio, bizitza osoko bidea dela azaltzen da. Ingurukoen babesa, familia, lagunak eta elkarteak oso garrantzitsua da osasun mentala eta ongizatea zaintzeko. Gehitu bezalako elkartek espazio seguruak eskaintzen dituzte. Orduan, zein da mezu nagusia? Mezu nagusia da aniztasunak gizartea aberazten duela eta errespetua eta empatia direla berdintasun errealara iristeko bide bakarra. Bibaztuek esan duzu. Joan den egunean Amaia Agirre bertsolariari egindako elkarrizketa bat ikusi nuen, Bibaztuek saioan bertan. Elkarrizketa honetan Amaia Agirre elkarrizkatzen dute. Elkarrizketan azaltzen hasten da, gaur egunean LGTBIQ+ kideek ez dutela ikusgarritasunik. Asko hitzarean egoten direla eta gutxi batzu berriz protagonismo gehiagorekin daude. Amaiaren ustez, denak itsasontzi berdinan egon beharko genuke. Eta nola jakin du Amaia lesbiana zela? Amaia Agirrek ez zuen esan txikitatik lesbiana zela, baina onartu nahian egon zen eta bikotekide izan zuenean onartzera ausartu zen. Bertsolaritza txapelketa bateko semifinale batean, bere etxean bakarrik utzi zuen bere bikotekidea, haurdin zegoena. Orduan, bertsoa bestean kontatu zuen lesbiana zela. Euskal Herrian onartuta dago LGBTIQ+ bere ustez? Amaiaren ustez, LGTBIQ+ Euskal Herrian jendearen artean diskurtsoa daukagu onartuta. Baina errealitatean ez da hala. Adibidez, Amaiari ikastetxean lan egitea ari zenean eskatzen zioten lesbiana zela ez esatea, eta Amaiak ez zuen ulertzen zein zen arazoa. Bere ustez, LGTBIQ+ pertsonak hitzetan onartuta daudela dirudi, baina errealitatean begiradetan ikusten da ezetz, gezurrak esaten direla adierazten duena. Bertsolaritza munduan Amaiak LGTBIQ+eko jendea egotea garrantzitsua dela uste du? Bere ustez, bertsolaritza lesbiana izatea oso garrantzitsua da. Izan ere, erreferente moduan norbait kolektibo horretakoa izatea eta agerian egotea funtsezkoa da. Orduan, zein da eman nahi duen mezua? Gure gizartean pauso bat egin behar dugula adierazten du. Gaur egungo umeak txikitatik barneratuta izateko normala dela kolektibo horkoa izatea. Hau dena esan da gure ustez denek egin beharko genuke zerbait injustuei aurre egiteko eta berdintasuna lortzeko. Ez litzateke eguneroko borroka izan beharko, baizik eta modu baketsuan bizi beharko genuke. Hala ere, zalantza gehiagorik izango bazenute edo jakinmin handigorik idatzi ezaguzue oharretan eta gian gai bera jorrasteko beste saioaren bat presta genezake. Espero dugu gustatu izana, agur bero bat! Mila esker gurekin egoteagatik, jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz, baina horrengora arte.